Ongi etorri pantailaren bestaldean zaudeten guztioi. Udako Euskal Unibertsitatearen udako ikastaroen 48. edizioaren hasiera. Mailan, edo kameraren alde honetan, lau pertsona daude, hemen dago, Ainhoa Latatu, Zerrenda Bidea, eta Koldo Garziarekin. Jardunaldi honetako batzorde zuzendariarekin. Koronavirusak gure bizitzak gora jarri ditu, baita udako Euskal Unibertsitatearen egitasmoa ere, tartean udako ikastaroak. Begira gaurko jardunaldia. Aurtengo formatua oso diferentzia izango da. Formatu ausarta, trene eta modu telematikoan antolatu behar izango du. Gaurko ordea, modu telematikoan, salbuespena izango da. Udako ikastaroetan aurrez aurre egingo ditugu saio guztiak. Eta zergatik bertatik bertara saio presentzialak, batetik udako ikastaroak euren nortasuna direlako, marka, balio erantzia. Dena online ezin daitekelako egin. Eta aurrez aurrekoa egiteagatik abantaila batzuk lortu ditugulako. Batetik, pertsonen arteko elkar ekintzatik lortzen dugu elkar trukea. Denen artean ideia berriak sortzen dira. Bestetik, harremana eta sarea lantzen dugulako. Eta baita ere, ikasle eta irakasleen arteko rolen bereizketa hain fuerte ez direlako. Lanzotu egiten dugu muga hori. Udakoan bizipenen bidez ateratzen ditugu fruitu berriak eta udakoak gogo eta guneak izaten dira. Hori guzti kontuan hartuta, egoera distopiko honek ekartzen ditu arrazoi guztiak guk formatu berriekin lortu nahi dugu hau aukera bat izatea. Eta 48. udako ikastaroen eskaintza berezia osatu dugu. Noski, gure eskerrik beroena lantaldeari eta lantaldearekin lankidetzan aritu diren hainbat erakundeekin eurek egiten dute posible 17 ikastaro guzti hauek. Eskerrik asko guztiei. Eta ilusio handiarekin ekingo diegu ikastaro guztia. 48. edizioa dela esan dugu. 50. ailegatzeko 2 baino, ez dira falta. 50. Oso importante, eta zehozer berezi egin nahi dugu 50. Guk aurreko saioetan landu ditugu gai estrategikoak, UEUrako Euskal Unibertsitatean lortzeko gai estrategikoak direnak, eta aurten horretan esatu nahi dugu. Lehen urtean landu genuen humanitate digitalen gaia. Euskaltzaindian egoitza, Bilbon, eta humanitate digitalek inguruan egin genuen gogoeta balio izan du urtean zehar 3 lerro handi zabaltzeko udako Euskal Unibertsitatean. Batetik, definitzen ari gara graduonduko berri bat, bestetik, errenteriako udalarekin lankidetzan sortzen ari gara ikerketa gune bat Torrekuan, eta bestetik, lankidetzan Euskal Wikipediarekin atera ditugu 3 beka, 3 lanpolsa. Humanitate digitalak gai estrategikoa izan zen eta fruituak eman ditu. Baina gaur, zein da gaur aurkeztu nahi dugu gaia. Zientziak eta euskara. Eta uste dugu, gai estrategikoa da. Uste dugu, zaila da, gai erronka zaila da, baina merezi duela. Eta UEUk konprometituta dago azken urteetan batez ere, hortan pausuak emateko.
2013an sortu genuen txilotesia lehiaketa. 2015an sortu genuen Ikergazte Kongresua. Geroago, jarraitzen dugu ere egiten profesional eta ikertzaileen jardunaldiak. Eta jarraitzen dute lau aldizkari zientifikoak. Hor bezala. Juan San Martín beka kudeatzen dugu Bilbako udalarekin eta Koldo Mitxenta beka Errenteriako udalarekin ere. Universitatea.net gunea etengabe ekartzen ditu ikertzaile berriak webgunean. Oztopoak zeintzu dira euskara ikerkuntzan sartzeko, zeintzu dira aukerak, hori da aztertu nahi duguna, formatu berritzaile honekin aurten sarrera honetan. Eta horrekin, listo, bukatu da aurkezpena, azdadila jardunaldia, hemen esan bezala, daukagu Ainhoa Latatu, UEUko lantaldeko arduraduna Unibertsitate mailako irakaskuntzaz eta doktorea biologian. Xabier Bardabidea, talde eragineko kidea eta Deustuko Unibertsitatean ikertzailea. Eta Koldo García, biologo komputazionala eta UEUko talde eragineko kidea ere. Besterik gabe, hitza zuen da. Eskerrik asko, Pepa. Berak esan bezala nire txaletariok, ekitaldia antolatzeko. Esan du, irekiera ekitaldia oso baldintza berezietan etorri zaigu, eta guk baldintza bereziak ez ezik, ezaugarri bereziekin ere antolatu den izan dugu, orain txabik kontatuko digun moduan. Antolaketa lanetan bai Txabi eta Koldo taldera hiletik, eta lan taldetik Irati Kardioki biligara bai, Irati udako ikastaren arduraduna da, eta berak badakabe bai, esperientzia eta ibilia da bai, jardunaldi guztia horretan. Zientziak eta euskara da jardunaldi honen izenburua, eta hori esatean, zientziak eta euskara, azkenean UEU esatea da bai. UEU eta bere 27 sailak, eta UEU eta bere izaera. Izan ere, UEU bere ingurunean erroturik dagoen unibertsitate euskalduna da, eta beraz, zientziak eta euskara uztartzen ditu bere jardun guztietan. Zientzia edozein delarik. Zientzia ulertzen baldin badugu, ingurunea hartzen duen jarduera moduan, eta gure hurbileko zein urruneko ingurunean aztertzen duen erakundea gara. Horren gainean arrazoitu dezakegu, baliabideak, aukerak, mehatxuak guk horren gainean lan egiten dugu, ezagutza garatzea ahalbidetzen dugu, baina ez hori bakarrik. Buelta ere etortzen da, zabalkundearekin ezagutza hori zozaio gure inguruneari eta gure jendarte hurbilari zein urrunekoari. Aktuemon horretan lan egiten dugu. Eta bai guk oso jakintza alorrean, 27 sailak aipatu ditut, eta ingurune hori ulertzeko orduan, gure ustetan ezinbestean kontutan hartu behar dugu bai guztiak garen, arazoa nondik heltzen dugun, eta ezagutza hori zelan zabaltzen dugun. Eta UEU ere horretan oso ibilia da. Eta UEU esaten dutenean gainera espresor baten bada UEU zarea da. Aditu euskaldunen zarea, profesionalen zarea, ikertzaileen zarea. Gure inguruneko harremanak ditugu guzti horien zarea. Eta horren adibide dira, bai inguma, gure euskarazko produkzioaren datu basean, zein jarduera akademikoan ere hainbat urte antolatzen gabiltzan bilkura eta jardunaldiak. Bilkura eta jardunaldi horien helburua aditu euskaldunen elkarlana bultzatzea dute helburu, baina ez hori bakarrik. Gure arteko elkarlan utzita ere bide berriak irekitzea, proiektu berriak etengabeko garapen bati eutxirik egiten
harreman guzti horiek ahalbidetzea. Horrela sortu zen bera Ikergazte. Ikergaztearen ideia 2010 inguru aurki genuen, hainbat bilera egin genituen orduan bai, ikusteko zer bilatzen duen, zer eratakoa, ezen izan gauetik aurreko egunean pentsatutako proiektu bat, ez? Eta oso ondo mamitutako 3 helburu betetzera etorri zen Ikergazte. 3 helburu horiek ziren ikertzaile euskaldunen lana ezagutaraztea, bigarrena sarea eta elkarlana bultzatzea, eta hirugarrena euskarazko produkzioak bultzatzea. Azken finean, 3 helburu horiekin ere lan egiten dugu. Batetik, prestigioa eta egiten dugun lan hori nolabait errekonozitzea, ez garako lan bat egiten lana hemendik kanpora, gure ondokoek ere egiten duten lana da. Sarea eta elkarlana komunitatean sinisten dugulako, eta sinisten dugulako elkar osagarriak garela, bai jakintza arloka zein esperientzietatik abiatuta. Eta azkenik euskarazko produkzioa dena, euskararentzat eta gure ingurumenarentzat ere etekina badirelako. Jardunaldi berezi honetan, kontatuko dugu txabek zelan antolatuko garen, baina 3 zutabe horietatik harago erango gara baita ere, baina pentsatzen dut 3 zutabe horietaz hitz egingo dugula datozen asteotan. Eta horretaz hitz egitea, uegutaz hitz egitea izango da, eta gure etorkizunaz hitz egitea. Beraz, amaitu dut nire esaneratxoarekin, eta behintzat aurkeztuko digu zelan antolatuko garen. Bueno, nik lerro labur batzutan nahiko nuke azaldu zelan planteatu dugun aurtengo irekiera ekitati hau. Eta, inok gehiena esan du, nik azpimarratuko luke bakarra da agian, COVID-19 presidenteak denon jogatu dela, hori noneko unibertsala izan da, baina ez da unibertsala erakunde bakoitzak nola erantzuten dio hori izan. Evidentea da oso garrantzitsua dela, zuek ez duzu ikusten, baina gela huts batean gaude, eta horrek dena aldatzen du, esperientzia aldatzen du. Baina nik bai uste dut esan beharrekoa dela UEUk aprobetxatu egin duela, eta aprobetxatu nahi izan duela, egoera berezi hau pentsatzeko, eta pentsatzeko kolektiboki, eta pentsatzeko komunitatean. Eta horretarako pentsatu duguna da, egoera normal batean, gero eta astuago dugun egoera normal, antzineko egoera normal horretan egoko genuen jardunaldi fisiko ohiko batekin ordez, 3 fasetako edo 3 zutabeko jardunaldi virtual, baina erreal bat planteatu dugula. Zorionak, gaur zaudete lehenengo jardunaldiaren esatian, eta bat kokapen horreko bat egingo dugu, eta gero Koldo Garziak egingo digu lehenengo erretrato bat zenbakietan oinarrituta, datuetan oinarrituta, baina nik asko eskertzen diodan beste pauso bat emanez. Zer dago zenbakiek ematzean? Ze historio... Zuzen? Parkatu oso teknikoak. Datuetatik arretago, ze esperientzia, ze historio, ze esperientzia, ze historio esutatzen diren eguneko indikadorea adierazle estatistika horien atzean. Eta ez dut uste sekretu batenik, esatea zientzia eta euskararen nagusia ez dugula ebatzi, ez dugula konpondu, ez dagoela eginda. 2020an gaude, ematen du batzuetan etorkizunean gaudela, mundua goitik bera aldatu zaigu aste gutxitan, baina euskararen lengua zientzian eta nebadoso zientzian lengua euskararen ere horretik ez da konpondu dugun zerbait. Orduan, kontok egingo du gaur lehenengo erretrato objektibo, subjektibo bat, esperientziak izango duen zer esana, eta hortik aurrera zabalduko dugu epe bat, iruditu zaiguna epe errez bat, epe oso bat, gaurtik hasi eta ekainaren parkatu zailaren amazazpira arte, komunitateak, komunitate zientifikoak, akademikoak, euskararen komunitateak, euskal hiztunen komunitateak,
komunitate interesatuak bere iritzia eman dezan, guk ere emango ditugun helduleku batzutatik abiatuta, ze harreman dagoen, ze oztopo, ze aukera, ze erronka, ze helburu, ze muga behar dugun eta erekin nahi dugun euskararentzat zientzia eta zientziarentzat euskara. Egun batzuk izango dira beraz, sare sozialak bidez ekarpenak egiteko, ekarpenak jaso ditugu, lekuko batzuk, konplize batzuk lortu ditugu haien hausnarketak ere plazaratu ditzaten, eta hitz egingo dugu Euskaldun bezala zientziak egiten diogun dizkiegun ekarpenez, ikertzaileek euskararekin dukaten harremanez, zientzien eta ezagutzaren arlo diferentek euskarara zer ekarpen egin dituzten, zer dago hobetzeko, zer dago pentsatzeko, aterako ditugu gai diferentek. Eta espero dugu, bildutako iritzi, bildutako angelu edo ikuspegi diferente guztiekin osatuko dugula mosaiko bat, zeinak helduko diogun uztailaren 18an mailiburu berezi batean. Mailiburu horretan instituzio horretik esango nortzuk karriko ditugun, badak nortzuk diren, baina horretu dizuetzek interesgarria direla eta perfil diferenteak ekarri nahi izan ditugu. Ez dugu perfil uniboko unitario bat ekarri nahi izan dugu perfil diferenteak. Eta horrekin guztiarekin gustatuko ditzaiguke berriro ez behin betiko ebastea zientzia eta euskararen auzia, baina bai horrelako oso importante bat egitea. 2020 da, eta gure gutik iruditzen zitzaigun konpromiso bat eta erantzukizun bat gaiarekiko. Eta, COVID-19 emandigu aitzaki bat, jardunaldia birpentsatzen. Espazio honetan denboran, eta komunitateari aukera bateko parte hartzeko gure ustez funtsezkoa den eztabaida. Eta gaur lehenengo harria, edo ingelesek esaten duen bezala kick-offa, Koldo Garziak emango du eta ibetzak eskatzen dago entzuteko. Beraz, eskerrik asko guztioi. Orain bai, oso ondo. Gertu, bale. Ikusten duzuenez, egun ezberdin batean gaude, eta normala dago zaharrak hauek gertatzea. Azken finean, inoizko espero pandemia baten erdian egotea hori dira hilabete. Zeren hori izan, gure gertatu zitzaiguna hau antolatzen hasi ginenean. Guzti hau antolatzen hasi ginenean. Otsaiaren gauean hasi ginen hau antolatzen. Eta Ainhoan iratirekin batzartu ginen, hirurok, non eta kafe mintzo bat hartzen, normalaren moduan. Eta kontu ez da, gukak ere iratik askotan esaten duen bezala, udak ikastaroak zozabatiko dira presentzia. Eta gertutik egotea, hurbil egotea. Eta izan ere, hau antolatzen zein ezen, kafeari parte da egon berko diogu. Zeren, elkarren mona, esperientzek partekatzeko partea kafea da. Bezonek egiten bizitzen ezberdinak, beran ezberdinak, eta azkenean, ideia oso gaza, eta oso gustora garen. Baina handi gutxira, kolbere egitu zen, eta denak askora jarra zigun. Izan ere, hau izan da, presentzetik dugun batzak bakarra. Gure modutan, oso hituta odentitzi eta garrabetan erabili dugu. Presentzialki, bakarrik orduan egin dugu, eta gaur. Normalitate berri hori da. Eta lehen, hau honekin aurrera atera egin behar denula, zeren udako ikastaroak gure urrintzat oso garrantzituak dira. Gure lehen ekarpen handiena da,
Eta orduan, simbolikoki bat egin bazen ere, pantailaren beste aldean bat egin bazen ere, hemen egon genuela. Baina baita ere, elkarren hori sustatu behar genuela. Zer, zeuzak bat egin badala, guztien horretiko elkarren man. Eta horrela kantatu dugu, eta txalu duzuen hori kontzeratuko duen, eta gaur nire kontatzen zelan da kontatzea, esperimentu hau nola guztatu. Esperimentuaren aztapen. Nola egin dugu, zazko ginen esperimentu bat. Ez dakigu nola aterako zaigun, zuen laguntza dugu esperimentu horrela ateratzeko, eta esperimentu guztiak bezala hipotesi batean. Eta hipotesi eratzeko, lehenengo egoera nola badin guzera dugu. Eta hori da, nire gotik guzera. Ikusten nola, non gauden, eta nola. Eta ziko naiz, itzaitzen duen guztara, lehoki batzuk atoratu ditugu, eta egon kubiok izango da, euskal moduan, zientzia munduntan nola ateratzen gara. Zoke kulturaliko eta dagoen ikusteko, edo sekretatzen. Baina mangarako, zientziaren mundu hori gehiago dugu. Eredu handiena, edo zabalduena bintzat, zientzia esperimentalean, osasun zientzietan, da burezko horpegi zetzen dugu da, publikatu edo desagertu. Zeren zientzian, kerosuk lan bat egiten baldin baduzu, lan hori erakutzerakizu komunitate zientifikoak jakiteko zer ikusun, eta hortik ideia berriak sortu eta ideia sortu da. Iaz, komunitate digitalen jardunaldian zenean, jardunaldian honetan, irudien zintzazioa baitere gizarte zientziak horretara erreturatzen ari direla, eta kontutan izan behar dugun zer da. Zeratik, zeren berez mundua, berez honek badauka kontu. Eta da, mendiketara begirak egiten, zenbaketara. Beti zenbatean egiratzen ditugu. Normala da, zeren azken finean, zure produkzio zientifiko hori, zer egiten duzun hori kuantifikatu daiteke, eta ikusi zer gertatzen den zure moduren bat jakiteko zure jarduera nola baden. Eta berez, sozia objektibo zan ditekeena, arazoak sortu dituz. Zer ari, azken finean, guztietako ikerkuntzan ditugun baliabideak momentuak direla, eta horrek egiten duena da, baliabide horiek emonteko egiten dena medika hori erreparatu horiek mangitzeko. Eta orduan tentazio bat gertatzen da. Mediketara begira bakarrik biditzea eta dena lideratzea mediko horiek mangitzea. Eta horrela akreditazioak direla, deialdiak direla, honera begiratzen da. Eta honek sortu ditu arazo batzuk. Eta askotan, aipatzen da bineta nun esaten den, betxetan mendean, ikertzaileak begiratzen zutela natura egiten zuten azan, natura ulertzeko begiratu ea zer gertatzen zen, eta 21. mendera egiten duguna dela, gure berdintzak doitu nature publikatzeko. Zer azken finean, helburua ez da azaltzea, zer ikusten dugun bezala publikatzea. Eta horrek, arazo batzuk sortzen ditu, eta arazo horiek Josu López García kaskaldu zizkigun zintzen gaieran bere momentuan, eta punturik egon guztienak dira, eta gainera, artikulu hau dago nature publikatutako artikulu batean gainean, zirkula izan da, kontratu zegoen ez da. Alde batetik, salami argitalpenak ditzen dira. Lan oso bat, publikatu beharren eskakita, publikatzea horrela artikulu gehiago edukitzeko eta gainera artikulei zitak ditu. Eta horrela egiten duzuna da, zure zenbatetan ditu. Beste tentazio bat da, zure aurrikitziekin egitea ikerketa hori. Hau da, nik ez da hipotesi bat, bai izatu dela zestatuko eziketan, ikusten duzun hori, zu, konfirmatu nahi duzunarekin, beste arazo da. Gaitasun statistiko txikiarekin, eta ez dagoenean, alere, emintzaldiak direla ezatea. Beste bat, entzaitzea, aurkitu duzun hori. Eta horrekin, lotuta dago, ebalioa dela, gaitasun statistikoa, bizkaitu bat montatu edo zure testa bilatu hori esan garritasun hori eta horrela publikagarriagoa den zer lortzen. Eta azken hipotesia egintzen duztan egitea. Eta hipotesia egin duzu eta gero duzu esperimentu bat hori eskutar ezatzeko edo zezatzeko esan dela izanez. Eta azkenean, txauriekin zanion laportuko nien batzioa, azken finean guzti hau lehiaketa baten dirudienez, askotan ez dirudik agintzen dela lagusak ondo egitea, ez eta harin egitea. Gero txartu bat eratzen dara eta adibidez hidroxikolinari gertatu da, bueno, ez du ardura, zeren lehenak izan da.
Eta horrek sortu duena da praktika zientifiko kaskar. Eta hori askoz egin behar duguna, bai da bai. Eta baita ere, horiek dira, nola dut guztu hori, ezin ez dakizu guztu, ez dagoelako modurik ikusteko zer den zuzena, zer den zuzena. Orduan, egiten duguna da, pertsepzioetarako. Eta nintxurrek egiten duguna da, bi urtean behin, doktore gaiei, inkesta bat, jakiteko ziren bere sentsazioa ikertzen. Eta zein mila, azkenengoa atenduko izan zen, zein mila doktore gaiei egin ziren mundu osokoak eta jakintzako eskinetakoak eta zenbakiak gutxi gora bera dira. Gehienak niko diruta moztea, posita hori. Karrerarekin eta dira, unetukia egitea galtzen du bere nola, bere ikusia egitea. Bai, teknologikoa. edo YouTubeko kanaletik nola entzuten den, aipatu edo zin momentuetan galderak egin nahi baldin badituzue, aipatu alten nauzue edo gure etikabola erabili. Esperimentu bat zen, eta bagenekin gauzabek erretuko zirela, orduan lasai egun guztiok. Ondo entzuten da? Bai? Horein, bueno, mesedez esanea ondo entzuten dena ala ez, edo norbaitek WhatsApp bat bidaltza baita ere, espada ere. Zaten genuena, doktoregoa egiten dauden gehienak posik daude egiten dutenarekin, baina hala ere erdiak denborarekin bere ilusio hori galtzen du. Zenbaki niri bintzat arduratzen nagoena da, ia 3 laurdenek, 176ak, astean 40 urte baino gehiago, 40 ordu baino gehiago lan egiten du astean zehar. 136ak laguntza psikologiko eskatu du, jasotzen duen depresioari aurre egiteko, eta 121ak bazterketa edo jasarpenak jaso du. Batez ere, genero eta arrazaren inguruan jasotako bazterketak dira. Hau, doktore gaiei dagokiola. Wellcome Trustek, erresuma batuko erakunde oso potente batek, egin zuna antzekoa, baina ikertzaile guztiei zuzenduta, mundu batez ere erresuma batuko datuak jaso zituzten, baina baita ere munduko beste parte batzuenak, eta 175ak esaten duena dela ikerkuntzan sormena itota dagoela. Eta kontutan hartu, ikerkuntzan gauza asko asmatu behar ditugula. Imaginatu behar dugula etorkizuna nolakoa den oraintze bertan. Eta hori imaginatzea itota baldin badago, hor zer kezkagarria daukagu eskutartean. Baita ere, 150ak esaten du zehaztasuna garrantzitsua dela, baina zenbakirik hor kezkagarriena da, 125ak sentitzen duela presionatuta dagoela emaitza jakinak jasotzeko. Lehen esaten genuen hori, ez? Zure kontakizunari moldatzen diren emaitzak jasotzea. Eta oso gutxik uste dute metrikaen mundu hau onuragarria denik, bakarrik 1,5ak. Eta gainera, 153ak esaten du metrikei garrantzi handiago ematen zaiela ikerketaren kalitateari baino. Orduan, pertzepzio hori nahiko edatuta dago. Hala ere, gehienak arro gaude egiten dugun lanaz, baina bakarrik batetik 3 ikusten du argi karrera honetan segurtasun bat dagoela jarraitzeko. Bi herenek ez dute edo ez dugu segurtasunek ikusten hontan. Eta 180ak dio, lehiakortasun honek, metrikeen mobila guztionek sortzen duena dela baldintza oldarkorrak. Eta ingurune pizkatzo bat gogorra. De hecho, hemen bazterketa 181 egotzen da. Eta 153ak ez dio jaso duela edo bazterketa edo jasarpena. Eta 120 eta
handik bakarrik ere bat hitz egiteko orkesta dagoela. Hau da, isiltasun poltsa bat dagoela honen inguruan, eta erdiak baino gehiago laguntza psikologikoa eskatu duela edo pentsatu duela eskatzea honi aurre egiteko. Bagabiltza hemen zer potoloa ikusten, eta gu nazioartetik dator. Eta jakin behar dugu eredu emaitza hauek nazioartetik datozela, eta beti gaudela kanpora eta zer egiten dutenen eta zer ez duten egiten, hau kontutan hartu behar dugu ere. Bazterketa ez dut gurpila asmatuko esanez emakumeak historikoki zientzia bazterketa jaso dutela. Ez, hori, guztiok dakigu, kasuak daude piloka, baina egia da hemendik, behintzatu Euskal Herritik, bai EHUko kultura zientifikoko katedrak, bai unibertsitatea.netek, bai Elhuyarrek lan asko egiten duela emakumeen lana biztaratzeko. Eta hori hemendik egiten dugu. Beti ere, nabaritzen da periferietetik hobeto ikusten direla. Baina, pasan azken ustut esan dara, aurrekoan, Josu López Gazpiok aterazun artikulu bat zintzeka aieran, asaltzen nola COVID-19 krisiak, uste hau ikutare bidare duen, nolan emakumeak diren zaintza arduratzen direnak, garai hontan ikerketa gutxiago dabiltza egiten eta gutxiago publikatzen eta gizonak COVID-aren inguruan pilo bat. Eta berriro ere, etorri da virus bat eta denan kaskadra korra jarri. Zergatik, ba igual aurretik gauzak ez zeudelako hain ongi, ezta? Arrazikeriaren inguruan, egia da gu guztiak zuriak garela hemen Euskal Herrian gutxi gora gehienak, eta orduan hau ez dugula hain argi ikusten, baina interesgarria da jakitea zen periferietan gertatzen dena da oso baliagarri ulertzeko zer gertatzen den, eta nolakoak diren gauzak. Eta George Floyden hilketaren ostean gertatu dana baitaren mugitu du akademia. Eta nitxurrek adibidez aterazun arrazismoarekiko artikulu bat bere momentuan, eta bertziotu zuen bere justu horrein dela bihazte, baitere Life dela aldizkari bat asko lantzen duena eredu zientifikonen arazoi aurre egiteko moduak hobetzeko eta argi izan zuen hobetu behar zutela. Eta pasaden asteazkenean egon zen mugimendu handi bat akademia anglosaxoian honen inguruan. Eta ikasleak eta bakarrik doktore gaiak bitere bestelakoak kontatzen ze arazo egon diren jaso dituzten zuriak ez izateagatik. Eta guz hori begira egon behar gara. Adi egon behar gara zen eredunik hau gauzak sortzen ditu. Baina egia da, hauetako gauza batzuk objektiboak dira eta gertatu dira, baina beste gauza batzuk subjektiboak dira. Pertzepzioak dira. Guk sortzen ditugun munstuak dira, guk sortzen ditugun paranoiak dira. Zeren beste eredu batzuk daude ere, hemen bizitzen. Nire gustatzen zaitazko artikulu hau, zeren aldizkaria oso ona da, bere metrikak eta parametroak begiratu, eta oso aldizkari ona da. Eta azaltzen dute artikulu hau bururatu zitzaiela pote batzuk hartzen puaf batean. Eta nire hau oso euskaldun eruditzen zait. Egotea leku batean zozer hartzen, eta zen, hau ikertu dezakegu. Eta estatu batuetan egin baldin badezakete, zagatik ez? Hor batzutan guk gure buruak mugatzen ditugu, ez? Hor batzutan uste sistemari kritika asko egiten dugula, baina da gure buruak baiteri mugatzen ditugulako. Argi dago adibidez, azken urteetan zientzia irekiaren inguruan gauza asko egin direla eta horrek bermatzen duela zientzia ona egitea. Eta irekia denean da zentzu guztietan, datuetara sarbideetara, hidroksikorinarikin gertatu den mobida guztia izan da, datuak ez zeudelako eskuragarri. Eta orduan ikusi denean sartze datu gordin horiek ez zeudela ikusteko moduan ja sosmo guztiak atera dira, ez? Baita ere horrela zientziaren gauza garrantzitsu bat bermatzen da eta errepiko dizigarria esatea. Datu berdinak hartzen baldin baditu beste talde batek, emaitza berdinak jaso lortu behar ditu. Hori alan da. Eta ez baldin badu lortzen da, zer hor izkutatu dalako. Eta guza bera, ebaluazioak egiterakoan, politikak erabiltzikaran, lanabezak sortzerakoan. Azken finean, irekiak egitea, askeak egitea, datuak eta metodologiak egiten duna da, fiskalizatzea asko sobetu nola egiten den ikerkuntza. Eta hemen bide oso interesgarri bat dago. Publikazioen kasuan, gertatu daiteke guza pizkatzo bat, eta ikusten gabiltza, ez dela inona eta orduan zuzendu behar dana, eta da, ikertzaileak ordaintzen duela publikatzeagatik, eta orduan hor dirurik ez baldin badaukazu publikatzeko zer gertatzen da, ez? Hori batetik eta bestetik badaudela harrapakariak ditzen diren editorialak
kalitatea berdin zaiela bakarrik nahi dutena da dirua lortu, ez? Eta orduan, egia da, bide berriak sortzen direnean, batzuk beti aurkituko dutela moduren bat horiek fastidiatzeko, ez? Beste kontu bat da slow science, deitzen den mugimendua. Eta ikergazten, lehen aipatu dugun bezala, UEUk gaztentzat egiten duen egiten duen jardunaldia kongresua da, eskerrik asko, honekin zait. Eta iaz, Baionakoan hau agertu zen, patxadaz egiteko zintzeren hor poster bat clandestinoa, niri kontatu ziaten zen, niri momentu hortan Suedian nengoen, eta dirudienez jendea gelditu zen eta esaten, bai, zeren honek egiten duena da, zientzeri beste buelta eman. Onartzen da, zientziak badukala abiadura bat eta erantzun bat eman behar zaiola arazoei, baina baita ere zientziak argi luzekin jokatu behar duela. Patxadaz, pentsatu ondo zeintzuk diren galderak, denbora hartu gauzak ondo egiteko. Eta azken finean, beti gabiltza ez da zer ordezkatu behar bezik eta dena osagarri izan daiteke eta onuragarria. Zeren ikuspuntu ezberdinak beti dira onuragarriak. Adibidez, Euskal Herritik PCR testekin ikusi duguna. Elkarlanean, oso euskalduna den eredu bat erabilita eta balioak erabilita. Elkarlanean, militantziaz, gizarteak behar bat izan duenean, abiadura handian erantzun bat eman zaio. Bertatik, bertoko arazo bateri, baina gainera globalki laguntu dezakena. Eta gainera den ere izan zen. Zen protokolo irekiak zuten, estandarra eta mundu guztiarentzat eskuragarri jarri. Eta orduan, hor, halako gauzak bakarrik hemendik egin daitezke, zeren gu balio horiek baditugu barneratuta. Eta batzutan, lehen esan dudana, batzutan gure buruak mugatzen ditugu, eta ez da hori. Baizik eta batzuetan, dakigunetik eginda gauza honak egin ditzazkegu. Baita ere, COVID-19 osteko ekonomia ekologikoaren manifestu hori, akademiatik eta ikerkuntzatik mugitu da. Eta zer ez da euskaldunagoa baino manifestu bat mugitzea, sinadurak biltzea, eta honetan egia da, oinarria dela beste herrialdeetan gertatutako zeo zer, baina hemen hor superpotentzia bat gara. Bakarrik abesti bat falta zaio, ja kit osoa edukitzeko. Eta guk baitere, gizartearentzat begira onuragarria da. Eta dena, elkarlanetik, eta guk ezagutzen ditugun gauzetatik. Berriro ere ez, nola gure buruak mugak apurtzen ditugunean, gauza oso positiboak egiten ditugu ezagutzen dugunetik. Bloke hau bukatzeko, guk bizipenei garrantzia asko emango diogu. Zeren guzti hau, zenbakiak dira, gertaerak dira, baina jasarpena jason duena historia bat daukatzean. Edo poteak hartzen zegoena eta hori buratu zaiona historia bat daukatzean. Eta bere garaian, Elgoiarren Marta Matzuri egin zioten elkarrizketa bat oso ona, eta bere esperientzien oinarrituta dago. Eta niri titularra asko gustatzen zait. Eta da, gizarteak asko miretzi izan ditu zientzialariak eta hor mimatuen modura jokatzen dute. Eta askotan, hor badaukagu arazo bat. Eta da, ez dakit, el señor de las moscas konplejo bat daukagun, edo zer den, eta agian ja errelkoa bukatzeko garaia da, txirrina joldu eta orain hasi behar gara benetan lanean. Eta beste gogoeta bat, gurekin Agustin Arrietak publikatutako liburu oso interesgarria, baitere gako asko daude, agian honetan filosofikoagoak edo abstraktuagoak, baina oso interesgarriak daude prozesu honetarako. Nire esku gustatzen zait, justu hasieran dago, 19. orrialdean dago, eta irudikatzen duen, marzatzen duenean, zientzia ikusteko modu bat dela, itsasontzi bat dela, mugitzen dana, eta orduan eskifaiari, ikertzaileei buruz esaten du berak. Zenbaitetan, iruditzen zait, zientziakintzaren egungo egoeran, astu egin zaigula zehetasun hori, alegia. Eskifaiaren garrantzia, eskifaiaren zoriontasunaren garrantzia. Eta egia esan, ikusi ditugun zenbakiak ikusita hori hala da. Eta agian, hasi behar gara, honi buruz baita hitz egiten. Eskifaiaren garrantzia, eskifaiaren zoriontasunaren garrantzia. Lan hau egiten, zoriontu zen behar gara. Zeren bestela, nola sendatuko dugu gaixotasun bat, nola asmatuko dugu urrengoko erronabazio teknologikoa, edo nola humanitateak nola ekarriko ditugu 22. mendera, psikologora joan behar baldin bagara lan hau egiteko. Baina gure dualitatean ez gara bakarrik euskaldunak ikerkuntzan, baita ere gara ikertzaileak euskaraz lan egiten dutenak, sortea daukatenak behintzat. Eta zekarpen egiten diogu euskarari. Eta hori ikusteko,
Ingumara jotzen dugu, aipatu dugu, Inguma web kudeatzen duen datu basea da. Aurten 20 urte berteko ditu, eta koro ikusten baldin badigu, udazkenean jaia egin nahi dugu, eta ospatu nahi dugu, zeren merezi dute. Eta Marijerekin egon nintzen datuak kontestatzen zeren, Ingumakona daukena da, datuak irekiak direla. Eta lehen aipatu dudana, datu irekiak, nik ere usi ditzazket, lanabiz irekiak erabilita, eta orduan, berarekin kontestatzen egon nintzen, eta ikasi genuen nola funtzionatzen duten datuek, nola ere usita barrez, eta dena irekia, oso berez, nahi baldin baduzen mini esperimentu bat, esperimentu honen barruan. Eta joera, berak izan zidan, argi ikusten dena da, kurba 2008an, hasten dela jisten, 2008ko ekiziaren ostean. Eta berak esaten dit, esan zidan, justu orain, 2018 eta 2020 artean, badago, ez dela ondo ikusten hor tendentzia, baina bai, egonkortzen ari dela. Baina hor badaukagu zer pentsatu, zeren argi eduki, kororen ostean, beste ekizi bat jan dezakegula. Izan ere, iaz Estatu Espainol mailan egon zan Twitter deialdi bat, protesta egiteko, zientziarik gabe etorkizunik ez dagoela eta bar, eta orduan nik uste ja guzti ikerkuntza mundua mintzat, ja hasi garela ikusten ordenduko dugula. Eta ja 2018ko krizitik justo atatzen ginela, harri ginela euskarazko produkzio zientifiko-teknikoa, orain beste kolpe bat jaso dezakegu. Eta orduan, ja aurre ikusi behar dugu eta hasi behar gara pentsatzen nola egin honi aurrera. Izan ere, zailkatzen baldin baditugu euskarazko produkzio zientifiko-teknikoak ze motakoak diren, ikusten dugu gehienak artikuluak direla. Baina baita ere, sarrera batzuk daudela hor, sarrera puntuetan badude gora egiten duten puntu batzuk, eta dira 2015, 2017 eta 2019. Eta adi egun baldin bazarete jardunaldiari badakizu zer gertatu zen 3 urte horietan, ikergazte. Izan ere, hau hartzen baldin badugu eta arloka jartzen baldin baditugu, 5 jakintza arloetan, gizar zientziak, gizarte zientziak, ikasketa teknikoak, osasun zientziak eta zientzia esperimentaletan banatuta, ikusten duguna da, euskara zientifiko-teknikoaren ekarpenik handiena giza eta gizarte zientziak ematen diotela euskalari, besteek ez, eta pentsatu dezakegu zerretik izan daiteken, baina bai ikusten dena da, alde batetik, besteetan 2015, 2017 eta 2019an pikoak daudela, zer eta ikergaztea dago urte horietan, baita ere ikasketa teknikoetan joera bat ikusten dago orantz, agian aldirik zer esan dezake horri buruz, eta baita ere osasun zientzietan ikusten da azkenen urteetan, agian osagaizek zer esan dezake horri buruz. Izan ere, ikergazteko aurkezpenak ikusten baldin baditugu, ikusten dugu gutxi gora bera, arlo batzuk mantendu dira berdin, baina gizarte ikasketak teknikoak bere egin dutela, baina gutxi gora bera egitura mantendu dute, ez? Eta horrek pentsatzen hasi nik egiten didana ikustea da, arrobia badagoela euskaraz publikatzeko gaidana euskaraz zientifiko-teknikoak egiteko, baina gero zehose gertatzen da hor utzune bat dago. Izan ere, hau beste modu batetan ikusi dezakegu. Euskarazko tesiak begiratuta, tesik Eusko Jaurlaritzak egiten du, baina egutik kudeatzen dugu. Eta ikusten duguna da, nola gutxenak agora egin duen, Goia jo zuen 2018, baina hori izan zen legaldaketa bat egon zelako, eta orduan atera izan behar ziren tesi guztiak arrapalada batean, hori izan zen kaos bat. Eta hortik bera dago, eta orduan hori begiratu behar dugu zer gertatzen ari den, zer gertatuko den urrengoko urteetan. Kontutan hartuta hori, kontuz, hori krisi bat agian pairatuko dugu, izan ere, nazioartean aipatzen ari dira, demora gogorrak datozela, bai doktore gaientzat, bai bere karrera estera hartua zen lehenengoko postokak egin behar dituzten entzat, orduan hau zendu beharko dugu ere. Eta ikusten baldin baditugu zintzuk diren gaiak, bai, giza eta gizarte zintzek dira, tesi gehienak ematen dituztenak euskaraz, baina beste arloetan ez da lehen ikusi dugun desproportzio berdina. Eta orduan, badirudi akademikoki badagoela potentzia bat euskaraz publizitzeko gero ez dana ikusten arlo batzuetan. Agian arlo horiek nola funtzionatzen duten arabera, ez? Momentu honetan arte, agian giza eta gizarte zientziak ez dutenez nazioarteko aldizkarietan ingelesez daudenak publikatu behar izan
euskaraz publikatu ahal izan dute, baina beste arlo batzuetan ez da hori egon. Eta hori betereko buruan, ez dut garrantzitsua da buruan edukitzea. Baina euskaldunak garen ez beti euskaraz hitz egin nahi dugu. Ezin baldin bada formalki egin, behintzat ez formalki. Baina, ingurumako datuetan bai sartzen da divulgazio formala, Luiarren edo Ikaian egiten dana, baina informala ez da inon ageri. Blogetan egiten duguna edo kontatzen dugun hori, ez da inon agertzen, ezin daiteke ikusi. Baina ezin dezakegu neurtu ere ez, orduan egin dezakeguna da zozer ezuzenekoa egin. Eta horretarako, da zientziat bota daukagu, Twitterren egiten duena da euskarazko zientzia jarioa jaso, eta ikusi jendeak zer kontatzen duen zientziaren inguruan. Eta jakin batzuk eramaten ditu, zientzia, kultura zientifikoa, divulgazio eta emakumeak zientzian. Eta horren dela 5 urte, hasi izan esperimentu hori. Eta ikusten den lehenengo gauza da, 2015ko maiatzean eta 2017ko maiatzean piko oso altuak daudela, zer gertatu zen orduan, bai, Iker Gazte. Eta gero baita ere, ikusten dena da, urtez urte, otsailean badagoela puntu bat igotzen duana gutxinaka. Eta otsailean zer ospatzen da, emakumea eta neskatoen nazioarteko eguna STEM-etan, zientzia, teknologia eta matematiketan. Eta nabaritzen da gero eta gehiago eratzen direla txioak, berez ezuzena dela esan nahi dut, zeren berez abaltzen duzuna da mesuren bat. Eta pentsatzekoa da norbaitek zehoz idatzi duela, edo blog batean, edo bideo bat egin duela, eta zabaldu nahi duela, eta kaula horiek erabilita. Nik komentario txiki bat emakumeak zientzian egunari buruz. Askotan txio asko erdairetan idaitzeta daude, eta euskarazko tekaola jartzen diote. Nik interpretazio guztien dizuet zuei. Piko altu horiek kenduta, kentzen baldin baditugu joera, nik uste dut argi dagoela goranzkoa dela. Gero eta gehiago zabaltzen direla euskaraz produzitutako zientzia gaiak informalak baldin badira ere. Eta agian, sistema nola funtzionatzen duen, edo agian gure buruagatik, horrela pentsatzen dugulako eta automugatu dugulako gure burua, egiten duguna da, divulgazio ez formalera edo forma ez formaletara jo zientzia zitze egiteko euskaraz. Baina, kor heldu zen. Eta berri denanka eskora jarri zuen. Eta ikusi duguna, gertuko komunikabideak, tokikomeko komunikabideak esan zuten, pilo bat hasi zitzaiela bizitak. Pilo bat, ikaragarria da. Eta gai zentekala zientzia zen. Zientziak ziren. Zer esan bakarrik birusa. Eta ez zen, zer egiten dugu psikologikoki, zer egiten dugu hezkuntzan, dena zen. Eta zientziak jarri ziren zentruan, eta euskaraz erantzun baten egon da. Baita ere berriak gauza bere batu du. Bizitak asko igo direla. Eta berriak egin zuen zen, Ana Galarraga eta Miren Basaras jarri egunek gogorrenetan kontatzen zer gertatzen ari zen. Asko eskertu egin den zeo zer. Eta gainera, orain dela 2 aste, azalean eraman zuten. Asko txalotu zen zeo zer. Zen azken finean, periferietan gauza hauei asko zere garrantzia gehiago ematen dugu. Eta gauza hauek, zientziatik eman diogu euskarari. Baina euskaldunak, seguruago sentitu dira, erderetan ikortzen zenituzten gauzak, ikusiko zenuten, asko zere larriagoak edo azalekoagoak ziren euskaraz dagoena baino. Eta euskaldunok, kiston sorte izan dugu honekin, baina ez izan zer kasualitatez. Bezik, eta urte asko daramatzagulako divulgazio fina egiten eta hori lantzen, eta urte askotan erindako hori jaso dugu noiz eta gehien beharrezkoa zenean. Eta nik uste dut gure buru itzalutzeko zer dela. Eta honen, eta blokenetan bukatzeko gogoetekin, ezkezin nuen Kepaltonak aipatu gabe utzei, zeren bere Bakli Leizarragak gako asko ematen ditu. Nola zientzietatik euskara zabaltzen dugun, baina horrek baita kontrako tentzioak sortzen dituela, lehioako euskalkia eta abar, baina, klaro, gu, etuta gaude anaforikoak erabiltzera, hizkuntza beste modu batetara erabiltzera. Orduan, hor badago zeo zer, ez? Eta gainerazke beharrezkoa da, zeren zientziak kontatzeko ezin dugu hizkuntza mugatu bat eduki. Bere arazo, bere zabaldu behar dugu. Eta molde berrak asmatu behar ditugu. Eta adibidez hori. Eta agian horregatik da, euskara formalean egiten duzunean, beti zuzentzaile bat dago, estiloa, ez da bar, eta bar. Eta formalean, bakoitzak egiten du alduena, eta askoz ere
horregatik ere erosoagoa da. Eta bestea da, guzak oso kurioso bat, Mastodon sare sozialean badagoela egoz editutako irakurtzaile taldea. Eta proposatu zen egun batean Angel Artzunderin itzuli zuzu begiak irakurtzea, dala bez itzulpengintzari buruzko entzaio bat, eta esaten duzu, eta segiten du biologo konputazional batek hori irakurtzen, eta nik ez nuke irakurriko berez, baina irakurtzerakoan konturatu nintzen, esaten zituen gauzarik gehienak identifikatu eta sentitzen nintzela. Zeren, itzulpengintzak egiten duena da, hizkuntza batetik bestera itzuli. Baina ikertzaileak beti gabiltza la euskaraz pentsatzen dugu, baina ingelesez produzitu behar dugu, ingelesez irakurtzen dugu, baina euskaraz lan egiten dugu, edo erderetan lan egiten dugu, eta gainera erregistroak itzultzen ditugu. Goza bat da erregistro zientifikoa, baina beste goza bat da divulgazioan zaudenean erregistro normal bat erabili behar duzula. Eta orduan, konturatzen zara, itzultzaile batek dituen arazoak zureak direla ere. Zer azken finean, euskaldunok daukagun arazorik handiena da beti itzultzen gabiltzala. Eta oso identifikatuta sentitu nintzen horrekin. Hauek izango lirateke datu objektiboak, edo sarte objektiboak. Baina, esan dizuedana eta komentatzen duguna, guk nahi duguna da bizipenetan oinarrituta. Eta, karo, oso erraza esan hemen etorri, datu batzuk eman, hau ondo dago, hau txartu dago, guazen egarpizkatu bat egitera, eta baino besteak izatea bustitzea eta kontatzea gauzak, ez? Eta orduan ez etzileg iruditzen. Eta gainera, karo, ze gertatzen da formatu honekin? Ba, orain, kaferako garai etorriko behar zela, guztiok gaudela pentsatzen, ai, kafea, eta norbetek egiten du. Nik galdera bat daukat. Eta ez du galderarik botatzen, baizik eta bere diskurtsoa botatzen du, monologoa. Eta orduan esan du, nola bukatu itzaldea? Nik nire monologoa botatzen, nire gauzei buruz. Zeratik? Ba, kongresu aldik eta kongresurik normalena, jardun aldirik normalena egin nahi dugulako, distantzian baldin bada ere. Baina, bueno, nola jendea deskonektatu daiteken YouTubetik, ez dut edo loturarik ez daukan zeo zer kontatuko, baizik eta honekin lotura daukana, ez? Nire zenbakiak, zientzian, hori da nire perfila, Google Scholarren bilatzen baldin banauzue. Zergatik Google Scholar guztiok dakigulako pustuta daudelako. Beste leku batzutan bilatzen baldin baduzun, zenbakiak apalagoak dira. Atxe indizea, zenbat artikulu dituzun, zenbat zitazio jaso dituzun, nireak, kilikolo, normala, beste munduko ez. Eta euskaran, bueno, ingun marazoaz, bilatzen nauzu, artizarran baita aurkituko nauzu, baina niri pintzat sare sozial profesionalekin gertatzen zaitana da, abisoak altzen zaizkidara eta oso ondo, oso ondo. Ez da bakarrik artizarra, da baita ere LinkedInin gertatzen zait, baita ere ResearchGateekin gertatzen zait, guztiekin gertatzen zait, uste dut, ja ikertzaiok egin eta bizi garela, ja beste sare ez. Eta nire ekarpena baita euskarari, uste 12 dokumentu dabe. Ez da, bestelako ezer, eta esango duzu. Zuk? Bai, nik. Baina, zenbaki hauek, historio batzuk daituztatzea. Ez ditut guztiak ekarriko, blogean negarzko egin dut eta nahi duenak irakur dezake, baina ekarriko ditut gako batzuk. Zientziari egin diodan ekarpena. Lehenengoa, tesia. Atzo 10 urte bete ziren tesia erakurri nuenetik. Eta Twitterren jarraitzen nauzuenak ikusi zenuten zen ondo ospatu nuen. Eta gaur, ez nago uste nuen hain gaizki. Tesia berritzaile izan zen, zeren euskaraz egitea gain, baina hori urrengo partean dator. Izan zen, biologia konputazionala erabilita inork egiten ez zuen momentuan, eta orain gaur egun eskatzen dizkidatenean informatikako masterrak eta barukitza esaten dut. Zer raio eskatzen ari diazun, nik hau ekarri nuen Euskal Herrira, ez dakit zezabiltzen bena hau egiten. Eta bestetik betere gaia, gai oso arraro izan zen, baina denborek arrazoia eman dit eta garrantzitsua zen hori aztertzea. Zeren, karo, metriketan ikusten duzuna da, zenbat zitazio daukazun, ez dakit ez dakinot, baina tesiko muinaren artikulua, 10 urte ostean, zitatuta jarraitzen izaten du. Eta Usune Martinezek esaten duen bezala, gure arloan artikulak 2 urteko biziraupena dute. Eta nireak oraindik dauka, bizitirik dago, zergatik, egin zuen ekarpen handia dalako. Metriketan ikusten da? Ez, baina hori hala da. Ez da kuantitatiboa, baina bada kualitatiboa. Zer gertatzen da, nik askotan pentsatzen dutela, ingelesek out of the box deitzen duten. Hau da, niz naiz guzarrontak egiteko gai. Nik guzarraroak egin behar ditut, zeren zientzia guzarraroetan oinarritu behar da. Zeren egiteko zeo zer burokratikoa edo normala ez duzu guzti hau egiten. Ez dauka zentzurik. Eta baita ere, neurtzen ez den beste guza bat da ze ekarpen pertsonal egiten duzu, ze giro sortzen duzuen lan egiterakoan. Hori ez da inon agertzen.
baina bai zurekin lan egiten duten pertsonekin. Eta azkenean, gertatzen zaidana da, nirekin lan egite oso erraza dela. Eta nire menpean egon diren ikasleak eta bar, azkenen lagunak bilakatu direla. Eta niretzat hori oso garrantzitsua da. Azken finean, zure dependentzia bat dauka zurekiko pertsona hori, eta ez da zutaz kokotean ez du zutaz kokotean bukatzen bezik, eta kontekak esan du, jode, pertsona hau merezi du. Eta, evidentemente, badago nire beste ekarpen bat oso garrantzitsua dana, kafe pintzoa. Azalduko dut. Ia 18 urte ostean azalduko dut. Hau da metafora bat zientzia normalizatu behar dugula esateko. Zientzia beste gai bat da. Gure bizitza oso pertsonala, bizitzan eragin handia daukan eragin handia daukan ofizio bat da, baina oso garrantzitsua da despejatzea. Eta noizbait ondo hori ezagutu baldin bat dugu izan da, orain. Itzialdiak faktura asko pasa dizkigu, honetan lan egiten dugu noin. Zeren ez genuen deskonektatzen, eta nik uste dut hori oso arriskutsu izan dela guretzako. Eta ezin ateratzea, paseo bat hartu, kafe bat hartu, lasai egon, momentu batzuetan oso gogorra izan da. Eta blokeoak izan ditugu. Eta laire guzak atera ditugu aurrera, baina beti kafe pintzoaren ideia beti da blokeatuta zeudenean lasai, atera, despejau, eta jarraitu zure lana egiten. Euskarari dagokiola. Egia da formalean, gauzarik potoloen atezia dela. Hori da egin dudan ekarpenik handiena. Baita ere, Luiarren gumiatzen autenean gauzak idaztera, eta baita ere egun egin ditugun ikastaroak eta bar, ez? Baina, karo, tesiak baduka gauza bat, eta da, Koldo Mitxelena saria jaso zuela. Ekarpen handi bat egin zuela hizkuntzari. Bale, kuantitatiboki berrere ez dut asko egin, baina kualitatiboki bai. Eta hemen, barkamen eskatu behar dioten dekan eriz, guri hendik zor diot liburu bat, lanen gabiltza eta aterako dugu. Gienok ezagutzen nauzue, eta bakizue nirean ez formalean. Euskarari nire ekarpena beti da izan da ez formalean. Kafe pintzoak zabaldu zidan atea lehenengoko ziotesiko hitzaldia emoteko, eta horrek ate asko zabaldu dizketzen. Gauza hauek modu normalean egiteak baita ere jendearen atentzioa deitzen du, eta esan den, bale, tipo honekin hitz egin daiteke eta kontatu daiteke. Gainera garai hortan, kazeta jai eduki genuen zuen imatzainek bideratuta, eta orduan sortu zen da zientziat, eta lehen ez dizuet kontatu gauza bat da zientziatu buruz, nik jarri nuen martzan ikusteko zen jarduera, eta badago, ikusi dugun grafikoan badago hilabete bat ez dena agertzen, justu dela direla 2019ko maiatza eta ekaina. Eta horregatik ez da ikusten ikergasten goraka datzeren ez egon funtzionatzen. Eta zerretik ez egon funtzionatzen, zerbitzaleekin arazoak izan genituelako. Eta hori oso erraza konpontzea zan 15 minutuko kontu bat, baina honek hilabete eta piku behar izan ditun, zeren lan honek asko eskatzen du eta gero lan txikitzuak egin behar dituzunean kostatzen du, eta ez duzu horrekan jarri nahi. Eta nik uste dut baita ere, produkzio formalak horik daukala euskaran. Militantzia asko bizi dela, baina militantziak baita ere muga bat daukala. Eta koronavirusekin ikusi dugu. Orain hilabete hauetan denok jarri gara guzak egitera, nik adibidez egunero egonaz pilula bat, zientzia pilula bat ateratzen, guzak kontatzeko, baina baita ere egia da saturazio puntu batetara heldu garela guztiok. Zeren berriro ere, iruditzen zait militantziaz bizi garela eta borondate honez bizi garela ikerkuntzan orokorrean, eta, klaro, horrek muga batzuk dituela. Batez ere, gogoz ezaudenean, eta ja, bete behar bilakatzen danean. Baina ezin da gauzarik garrantzitsuena guzti honetan, egin ditudan bide lagunak. Adibidez, gela honetan dagoen jendea, zuek ez dituzu bestaldean zauden jendea, ezagutzen dagoen jendeak. Azken finean, ikerkuntzan aritzea, eta askotan ez dugu, ez dela kurrikulum bat betetzea, baizik eta bizitzea. Eta bizitzea, kurrikulum hori betetzea baino askoz ere gehiago da. Jakin da, eta ikusita ze bide lagun ditudan, ni oso pozik nago eta gauetan oso ondo egiten dut lo. Eta nire filosofia da zientzeko esinatzea bezalakoa da. Bakoitzak berukitu ematen dio, etxean eginda, maitasunez eginda, eta familia eta lagunekin partekatuta gozoagoa da. Zergatik? Horrela delako. Bintzat nire esperientzia horrela delako. Nik ez dut honen izan nahi, ez dut izar bat izan nahi, nik bakarrik osak ondo egin nahi ditut, ez dut besterik egin nahi. Eta orduan, rebobinando.
Zeintzuk dira nire ustez gakoak amek. Baina ez dira guztiak, Eta zuei lan izango da beste gakoiek betere ateratzea. Nire ustez behintzat. Ikerkuntza sistema funtzionatzen du, baina arazoak ditu. Edo arazo batzuk sortzen ditu. Kritika zientifiko susmagarriak sustatu daitezke, batzuetan aldartea ez da osasungarria eta hori kontrolatu behar da. Eta euskarazko produkzioa ikusten dugu ez dela guztiz bermatzen. Kiliko lobeti olatuaren kolorekin bezala, olatuarekin surfeatzen gabiltza. Eta hurbilketa osagarriek zientzia esanguratsua egitea baimentzen digu, aldartea hobetzen du, eta gainera euskaraz sendotzen dugu ikusten ikergazte. Ikergazte da adibirik onena. Gazteak bere egunerokoan dabiltzala beti agodiatuta, estresatuta eta bar, entzen dira ikergaztera eta superposik eritzen dira. Beti oso ondo pasatzen dute, beti azpimarratzen dutena da giroa. Ze giro dagoen, ze beste kontu bat dela. Eta hori zergatik da euren filosofia jarretzen duelako. Eta guk hemendik badukagu ekarpen hori egiterik. Orduan, guzti hau kontutan hartuta, nire hipotesia zein da. Zientziak eta euskara bata bestearen arnazgune dira. Biak uztartzen direnean, sendotu egiten dira eta guzamoloiak lortzen dira. Hau da hipotesia. Nire hipotesia. Zer egin behar dugu orain? Edo faltzotu, edo faltzotu egiten ez dugun bitartean onartu. Zientzia aurrera funtzionatzen du. Eta hau esperimentu bat denez, aurrera jarraituko dugu esperimentuarekin. Eta zintzuk dira esperimentuaren frogak, zintzuk dira testak? Zuen iritziak, zuen bizipenak. Zuek zarete, hau mamituko duzunak, esango duzunak bai ala ez. Zuen bizipenak jaso behar ditugu, euren eta udako ikastaroen filosofia jarrituta, elkarrekin. Zuek beharrezkoak zarete. Gaur ez gaude fizikoki, kafe bat hartzen, baina virtualki egin dezakegu. Eta jasoko ditugu zuen iritziak. Esan dugu, sare sozialen bidez, baina baita ere norbaitek modu anonimoan egin nahi baldin badu, oker izango du. Eta guztiak jasoko ditugu. Iritzi guztiak beharrezkoak dira, zenen lurra lantzen duenarentzat da. Eta lurrak lantzen duena da ezagutzen duena lurrak zer behar duen. Zuek zarete, zientziek zer behar duten, hoberen dakizuena. Eta eskerrik asko pantailaren beste aldean egoteagatik. Galderak ditugu, ez ondo. Wow, ez ondo. Bota. Bueno, nik ere kontatzen dut, berri. Datu kuantitatiboak eman dira, euskarari dagokionean, badago zerbait esaterik datu kualitatiboei buruz, disiplinetatik harago, nola uste duzu egin zitekeela horrelako ikerketaren bat? Bai, galdera da zenbaki kuantitatiboak eman ditugula, ingumako datuetan oinarrituta, bueno, ez nasaiatuko zen bere denbora den. Eta orduan, modu kuantitatibotik pasatuta kualitatibora pasa gaitezken eta ikusi dezakegun. Edo zer egin daiteke. Alde batetik inguman jasotzen dira produkzioa, zaio kalitateari begiratzen. Hori Marijek askotan aipatzen du, baita ere hor lanean egiten duten, iturri fidegarri batzuk daude, eta horien produkzioa jasotzen dira. Dauden datuak dira gaika. Orduan, zinpaktu daukaten eta begiratzea, ez dakit modurik dagoen. Agian, interesgarria da hori aztertzea, eta igual izan daiteke guk egin dezakegun proiektu bat. Ideia hona da. Berez, gertatzen dena da, momentu honetan inguma dagoen bezala, hori bintzat gaia bakarrik atera daitezke, gai konkretuak. Nik bildu ditut post handietan, baina gai konkretuetan ez dakit, hizkuntzalaritza, bakoitzen bai zerkatu daitekela, baina hortik gehiago ikusi beharko litzateke. Beste galdera bat ere badago. Bai, oso ondo. Noiz demonio hasiko gara presio egiten Euskal Herriko unibertsitateetan euskarazko argitalpenak baloratuago izan daitezen, adibidez, akreditazioetarako. Adibidez, hori da... Gogoratu galdera. Bai, pertsona batek esan digu, noiz hasiko garen presioa egiten Euskal Unibertsitatei eta batez ere akreditazio erakundei euskara minututzat hartzeko. Eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Uste dugu, eta goinean susmoa da, eta galdera egin baldin bada, eta ikusiko dugu aste honetan, guztiok daukagun susmoa da euskara aitortzen ez denez, ez da nahikoa produzitzen. Euskara aitortuko balitz, euskaraz gehiago produzituko litzateke. Eta iratiziarrek esaten duen bezala, jardunaldi hau ez da bakarrik negar egiteko eta kejatzeko. Baizik eta proposamen konkretuak egiteko. Hemendik atera nahi dugu
zer egin nahi dugun. Eta lobby lan egitea baldin bada horietako ondorio bat, lobby lan egingo dugu hori horrela esateko. Zeren, komentatzen duena, bai, atzo egon ziren estatu espainol mailan, negar egiten zientziak ez daukalako, zientziak gabe ez dagoelako etorkizuna, bla, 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 oso ondo dago, kesatzea oso ondo dago, guzti gustatzen zaigu kesatzea, baina alternatibak eman behar ditugu. Eta hemendik alternatibaekin atera nahi dugu. Eta proposamen konkretuekin. Kasurik egingo ez digutela? Ba ez digute kasurik egingo, baina bentsatu guk izango dugu gure manifestoa, oso horietan gauza ditan, eta presionatzeko jakiteko zer den behar dena. Hau bermatzeko, zeren bermatu behar ditugu etorkizunean euskara eta zientziak, baina baita ikusita nola pandemia bat heltzen da eta ez daukagu puta idearik ere zer egin behar dugun. Osa, zientzia esanguratua egitea beharrezkoa da. Eta euskaratik etorri albaldin bada, hobeto. Bai, beste galdera bat. Zergatik uste duzu ekarpen handienak giza eta gizarte zientzietan ematen dela? Bai, galdetu egiten didatea zergatik uste dudan, eta hori orduan nire iritza izango da, zergatik giza eta gizarte zientzietan egiten den ekarpen gehiago euskaraz. Nik uste dut dela sistema batik. Osasun zientzietan eta zientzia esperimentaletan ohituta gaude ingelesez produzitzera, eta imaginatzen, eta aipatu dudan hasieran. Iaz, unitate digitalen jardunaldiak hasi genuenean udako ikastaroen hasiera ekitaldian, sentsazioa nukan baita ere giza eta gizarte zientziak horretara mugitzen ari direla, akreditazioak direla, eta bar. Zen azken finean, gauza objektiboak behar dira neurtzeko eta bar, eta agian arlo horietan euskaraz produzitzeak zuen tekabarik sortzen horri, baina zientzia esperimentaletan, osasun zientzietan bai gertatzen da hori. Ez dago denbora guztiarako. Eta orduan, egiten duzuna da, lehentasuna eman puntuak emango dizkizunari. Zin da hemen arazoa? Guztiok eredu horretara baldin bagoaz, bakarrik puntuak emango dituzten gauza egitara bidetuko ditugula gauzak. Eta orduan, horretik berri aurreko galderarekin lotuta ez, euskerak puntuak emango baldin baditu, agian bermatu daiteke. Eta euskal moduan zein da zure ekarpena zientzie eta egiten duzu zientziari? Euskaldun moduan egiten diodan ekarpena zientziei. Bueno, lehen kontatu dudana, ez? Imaginatu, zaudela nazioarteko lantalde batean, nun jendea txinakoa den, italiarra, tabar, eta zu agertzen zara eta ez den duzu. Bueno, pintxo bat hartzen dugu. Zer hartzen dugu? Nola? Bai, zer hartu. Zergatik hartu behar dalako, ez? Deskantzatu beharko dugu, pentsatu beharko dugu, hitz egin beharko dugu, ez? Eta horrek beste mentalitateak apurtzen ditu. Zeren jendeak oso barrenatuta dauka ofiziontan, ez dakit, igual, makina baten moduan ego eta pum. Baina kreatibotasuna behar dugu. Eta kreatibotasuna ez duzu pum ekin lortzen. Eta nire ekarpena beti izan da hori apurtzea. Nire kontatu aldizuet iaz Suedian egon nintzenean, claro, heltzen zara Suediako unibertsitate batetara, norbaitek tesi bat defendatzara, nire tesi bat ikustera joan nintzen, eta tesiko eskerroanetan, niri zegokidana esaten zidana zen, eskertzen zidala, ezagutzen zuen ikertzaile jakintzuetan aritukoa nintzela, eta baita ere apalinetarikoa. Eta asko eskertzen zidala, emandako laguntza guztia eta harin egiteagatik. Zer hori oso euskalduna da laguntzea behar duenari. Eta mentalitate horriekin, ez? Bekoari lagundu, periferietatik periferietara begira egotea. Hori da egiten duguna. Eta nik bintzat beti egin dute ekarpen hori, eta lehen komentatzen nizuena. Nire ekarpenik handien esan da, nirekin lan egin duen jendeak, gero nirekin lagun izatea, jarritu nahi izatea. Eta hori oso garrantzitsua da, ofiziontan, asko erratzen duen ofiziontan. Beste galdera bat. Zabiltzate gaur toper, nire asko gustatzen segalako. Bai. Bai, emakume zerbait aipatu denez, nortzuk egiten dute euskaraz gehiago? Emakumezkoek edo gizonezkoek proportzionalki? Ez dut begiratu. Bai, galdetu egin didate emakumei buruz hitz egin dudala, ea emakumeek edo gizonek egiten duten gehiago euskaraz produzitu. Egia da, inguman badagoela egilea, iten bakoitzari lotuta egilea, baina ez dut begiratu sexua. Claro, lehenengo izenak ikusi beharko litzateke gizonezkoak emakumekoak diren, gurutzatu eta, ez, orduan ez dakit
Eta ez dagoen argi, bakizue, orduan, ez dakit zehazki, zuzenean, ez baldin bada pertsona bat jartzen duzula horretara begira, eta ez dakit zenbat erregistro dauden, ez dakit 20.000 erregistro dago zer dago inguman, ez dut goratzen zenbat, pilo bat dira. Banan begiratzen ikusten emakumezkoak diren, bueno, ez dakit, igual Eusko Jaurlaritzari laguntza bat eskatzen dugu eta egiten dugu, ez dakit, taldera gilera eraman dezaket, baina ez dakit zenbakiak, ez dut, modur bat egongo da jakiteko, baina bintzat dauden guzti. Ainoak komentatzen dit ikergasten parekatuta daudela, parekatuta daudela, emakumeek pizkatzo bat gehiago, hori neurri bat izan dateke atzetik datorrena. Ziurrenik, ingumako erregistrikoak dinez, 60ko hamarkadetatik, ziurrenik ikusiko duguna da guraizearen kontua, ez? Hasieran emakume gutxi eta gizon asko, eta gero bera, eta gazteetan parekoa baldin bada emakumeek pizkatzo bat gorago, horrek esan nahi du, momentu honetan hortik egongo garela. Listo? Momentu honetan. Wow, gustora galditu baldin bazareten, posik. Txoi, sartu da beste bat. Ui, oso ondo, bai. Vale, gaur egungo publikazio ereduaren, JPR topera, beste albo ondorioa da inglesa ez den hizkuntzen alboraketa zientzian. Eredu horren inguruko hausnarketa abiatu beharko genuke, ezta? Galdetzen didate, ikerkuntza sisteman daukagun faktor impacto eta akreditazioetarako erabiltzen ditugun metrikekin, horrek sortzen duena da, ingelesez publikatzera, eta horri buruz hausnarketa bat egin beharko genukela. Usune Martinezek esaten duen bezala, asko esatzen gara horri buruz, baina inoiz ez dugu ez egiten. Eta hori Holanda. Azkenean jokoan guztiok gaudelako sartuta eta egiten dugu. Eta egia da beti gabitzela, ez da bidezkoa, ez genuke egin behar, baina gero ez dugu ez egiten. Baina Txabik esaten duen bezala, ez da oso ideia ona zure politika zientifiko guztia nazioarteko editorialen esku ustea. Eta hori baita ere askotan ez da bakarrik zer gure esku dagoen. Baita ere nola politika zientifikoa nola esartzen den. Sistema perbertsua da, baina momentu honetan da daukaguna. Eta, claro, nik pentsatzen ez, honi buruz. Egia da, sartzen baldin bazarete harako lekuetara, gero eta gehiago beste hizkuntzetan agertzen direla aldizkariak, sartzen direla. Portugesez, errusieraz, txinatarrez eta bar. Eta inteligentzia artifizialarekin, garapenarekin batera, itzulpen automatikoekin eta bar, nik uste dut hau beste modu batetara bidatu izan daitekeela. Hau da, nik euskaraz publikatu, baina nola ditugun izataldekoak besteak eta bar, itzulpen neuronalak, inteligentzia artifiziala eta guzti honekin itzultzen gauzak, ingeleserat itzuli daitezke automatikoak. Eta nik uste dut baita ere, agian irten bidea hortik joan daitekeela. Ez dugu eredua portuko, ez gaitezen engainatu, egin behar ditugun ekarpenak errealistak izan behar dira, tamalez, baina adibidez hortik egon daiteke. Hori irten bide bat izan daiteke. Euskaraz publikatu, baina gero, inteligentzia, gero eta itzulpen automatikoak gero eta badago funtzionatzen dute, orduan, egian hortik badago bide bat, ez erdi bideko konpromesu bat. Listo? Momentu honetan, galderarik ez baldin bazaizu burutzen, ez da ez gertatzen, txiokatu, galdetu, momentu tekabola erabilitik, zientziak euskara, da zientziatek baita ere jarraitzen du tekabola hori, martzan jarri dut hori, zeren orain esan dudana, gure orain zuen momentua da, eta hitz egin behar dugu. Zeren gauza hori buruz hitz egin behar dugu. Zeren horretik erronka oso handiak ditugu. Ikusi dugu, heltzen dela virus bat eta denan jartzen duela arlo askuztan. Ez bakarrik virologiari dagokion tartetzoa, guztian kezkora jartzen duta. Zientziak bai eman duten neurri, baina agian hemen zezaketen neurri guztia. Alisto. Puntuazioan Marije. Zer dio Marije? Iker egitasmoan, Eusko Jaurlaritzako euskarazko doktorego tesi indatu bazen, emakumeak dira azken urtetan euskarazko tesi gehien egiten dituztenak. Bale. Hori esan dugu dut. Marijek ingumako arduradunak komentatzen digu tesikerreko erregistrikoetan, azkenengo urteetan, emakumeak direla tesi gehien defendatu dituztenak. Hori esan behar nuen, Listo? Bale, orduan bakoitza bere etxan kafetxo bat hartzea, kafea hartzen zoazte, baina guk baita ere kafe hartu behar dugu.
Bueno, bakoitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, eta, claro, bai. Ederto, gaia botata dago bersolarientzat. Orduan orain hasten da hilebeteko erantzunak, hilebeteko eztabaida, hilebeteko bersoa, ez? Dana bukatuko da mainguru horrekin, uztailaren 18an, lerro bat zabaltzen dugu alde hortatik. Eta paraleloan, gaur hasiera ematen diogu udako ikastaro zikloari. 17 ikastaro, 12 ikastaro eta 5 bilkura, martxan daude, izena emoteko garaia zabali dago, orain dauzkazue, eta hasten gara. 10 minuta. Bai, matrikula oso garestia da. 10 euro baino ez dira, bale? Orduan egingo dugu, jarraituko dugu produzitzen material onak, elkarrizketak, ideia berria sortuko dira, kafe eta tortillen inguruan. Bale, besterik gabe, hasten da udako ikastaroen saioa. Bale?